batari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari, enboretan dago, Gaur ez da larunbata, Sara. Ez, Ostirala da. bai. Ostiral giroko kantu bat ere badau. Bai, gure alde honekin gainera, Ez da esango nuke. Gainera, pentsa ez, aurreko kantu atera zuenean ere, eguzkiaren referentzia bat bazegoen hor. Josune Arakistain eguerdion. Kaixo, eguerdion. Zer modu zaude? Oso ondo? Bai. Jo, egualdi honekin, eta kantu berri ateratzen, eta... Bai, ez da. Bai, ez da. era ondo. konjuntuan. Hori da. Egunarekin. Hau sakoneta inguruan entzuteko, ondo. Bai, hori Eguzki hartzen. perfecto, Adibidez. adibidez. Leku oso perfektua hori niretzat egisa. Horre, askotan ikusi zaitugulako Bai, ez, bai, labar bai. horren inguruan, Bai, eta bai, bai. zalea zara zure. Bai. Eta zalea zara zure inguru erakustekoa. Hori da. Bai, gustatzen zait fardatzea pixkat ze lekutan bizi nahi zen. Ze leku politetan bizi nahi zen. Bai, diot, ze kantuan ere erakutsi duzu hortik Bai. zerbait. Ondo zabiltz. Bai, lasturko paisajea agertzen da, bai, hor bizi naiz. Ez zuaitz hori hor dago? Bai, hor da. Bai. Zuaitz hor dago. Orain dela ez dakizen bat ikusi noan baserrira bidean nijoala, daude, zortzi bat zuaiz daude horrela moztuta. Eta esan nuan, orain dela urteak, igual, urte bat, edo, bai. Hor bideoklipak grabatu jarret zerbait hor, keston irudia da, potente, gaina nire inguru atzetik, eta bueno, ja gaur, por fin, atera da. Atera da. Bai. Azkenan dioz, claro, aurrenako kantu atera zenuela ja, ia 2 urte pasa dira. Bai. Tontamentean esaten du bezala. Ja, sakontura gabe. Bai, niri ere gaur pasa zait hori, hasi naiz, eta ia zen edo, ez, duela 2 urte zen, ekainarekin. Bai, hori da. Atera zen Bai. Sunday, Rikirekin egindako kantu horratik dio. Duela 2 urte izan zen? Bai. Ja 2 urte pasa Nik dira. urte bat esango nuke, Ez. Betxu? Orain dela urte atera nun orainari. Hori da. Bai. 3 urte, 3 kantu. Tokak, bai. Hiruak desberdinak. Hori da, guztiz. Ez, guztiz desberdinak. Bueno, bai. Elektronikaren mundu hor Hori dagoela, da, baina bai. Ukitu desberdinak. Nik uste dut, erritmoz ere ez dira berdin-berdinak. Ez, hori da. Sormen prozesua. Nola izaten da? Zuk ideia pentsatzen dut oraindik ere trikitixetek abiatzen duzu? Bai, askotan trikitixatik, beste batzutan gitarratik, pixkat, segun momentuan baitare nola nagoen, baina bai, batez trikitixatiko handika. Ze soinuz, hau trikitixatik egin behar dago, kasi, edo bestela trampa egin behar da. Hori da, hau trikitixatik. Trikitixak mugak badituelako, ez da? Hori da, bai. Bai, eta egia da, kantu honi bueltaka urte bete, baino gehiago ni joala, eta... Bai, egia esan, luzea intzait, ja gogonakan ateratzeko, iristeko ja gaurko eguna, por fin, porque ni ja dakat kantu entzun da, saia aspertuta nao, eta gero esate, gero ja jendeak oain entzungo du belarri berri batzukin, eta pixka freskotasun hori ere behar dut nik, ez? Claro. Ja saturatu da neonik, ja enbeste buelta eman da kantu berdinari, pues... Ze nola defendatu zu ja aspertzen ari baldin bazara. Hori da, tal cual. Hori zaila da. Hori da, bai. Bueno, egualdiak laguntzen du. Humoreak laguntzen du. Humoreak laguntzen dute. Ez da egit badakizu, baina ondo daukadan hau ere trikite munduan eta pixkatibilia bada. Bai. Joeik erre. Hombre, aurtengo San Josetako jaialdian aritu da. Bai? Zuk zeu kontatuta. Bai? Bai. Aiba, zeiekin? Ani itxezarretarekin. Bai. Opitu, ez nintzen juna urten. Pentena, ez? Joan izan, ez? Bai, gukuntzako lehenengo agerraldietako bat. Bai. San Jose jaialdean egin. Horregatik. Bai, nik eston kariño dio jaialdi xai. Bai, Esan nuen. Ai, amaik erre. Trikitila ere la pandero jole? Pandero jole, baina pandero jole gainera pandero jole bakarrik. Bale. Trikitixa, normalean badakite jotzen trikitixa eta pandero jolek, baina nik ez. Nik badakit trikitixa zailegia dalean nire etzako. Bueno, ez da beste. Horregatik nahi nuen aipatu, zuretzako ikusita nola den guztia prozesua ez, pentsatzen dut Josunen ere egingo zaizula berezi ez trikitixatik sortzen astea horrelako kantuak, zezu pianotik eta sortzen dituzu gehiago. Zuk hor nola ikusten duzu Josunez, karo? Bai, nik egia esan eskertzen dut. Eskertzen dut aire fresko hori edo, eta iruditzen zetari dela mugitzen, eta horrelako, bai.
Eta nik uste nuen, egia esango dizut, nik uste nuen abesti hau pianotik sortu zenuela, ze aurrekoan jarri zenuen Instagramen horrelako melodiarekin. Musikaks. Zer? Bai. Zer da musikaks? Jaime Altozanon kurso bat, eginda dakatela pianokoa, baina hain naiz klaseak hartzen Getaiko musika eskolan, hor klaseak emate ditut nik trikitixakoak, eta esan nuen, aprobetxatukoet, piano pixkat ikasteko, eta klase eukin egun hortan da esan nuen, bueno, zigoko etor, eta hori, desastre bat naiz. Ba, nik uste nuen, nola jarri zenuen pianoa jotzen, bueno, melodia jarri zenuen, eta esan nuen, ba, fijo, egin duela pianoarekin, baina ez? Ez. Trikitixarekin. Ni pianoa indikan, nik ikaslei esatei, etxean ensaiatzeko, baina gero nik ez dut aplikatzen berdinan eretan. Bueno, aplikatzen zara beste gauza batzuetan, sorkuntzan esan dugun bezala. Grabatu, ordea, non grabatu zenuten hau? Madrilen grabatu zenuen? Edo Euskal Herrian grabatu zenuen? Grabatu Euskal Herrian. Ahotxean zati batzuk Madrilen, pixkat ibili naiz area eta honea, ze produktorea Jimbo Madrilekoa, eta bertan produzituet Madrilen, orduan bertara bidaia batzukin ditut, eta bera ere etorri da ona. Orduan, pixkat erdibidean. Eta esan dugu, trikitixa pianoa logikarekin martxan zauda? Eske, beto, saiatu naiz pila bat aldiz, Logic, Pro Tools, GarageBand, baina naiz bat ere teknologia zalea. Ai, nire ez, Saiatu naiz olako danekin, baina nahi funtzionatzen egitena da atera melodia, mobilakin grabau, eta gero produktorean tanik idea azaldu, buruan zer dakaten, egia esan Jimbokin oso ondo ulertu naiz, ze egia nire burua ulertzeko ere, eta niri kostatzen nire burua ulertzea, barruan dakatena esplikatzea, eta barruan imaginatzea dituten soinuak verbalizatzea produktoreak ulertu alizateko, pixkat. Kostatu zait hori, baina, nik uste buruan nakan hori lortu detela bestira eramatia. Ekoizle desberdinekin egin duzu lan. Orain arte. Horregatik, prozesu hori ere artistarentzat, batzuetan zaildu egiten da, zuk esan duzunagatik. Hori da. Elkar ulertzearen garrantzia. Eta hemendik aurrera zer zaude baita ere, produktorek horrekin lan egiteko gogoz, edo momentuz, hartuko duzu bat eta berarekin bukeraraino diskoa egin arte. Eske gisa da nahi kostatzen zaitela pertsonekin hasierako harremanak beti kostatzen zaite bastante itxia. Ez nuke esango itxia nahi zenik, baina benetako konfiantza lortu arte eta pertsona batekin iruditzen zait sorkuntza oso prozesu intimoa dela eta konfiantza puntu hortara iristea importantia iruditzen zait abesti baten buruan dakazuna aurrera eraman alizateko. Ordunen oaingoz, Jimbokin, ze oso ondo lortu dute feeling hori azkenian beharrezkoa dan abestiak sortzeko, eta berekin oso gustua, eta badaude ja beste batzuk grabatuta. Batzuk grabatu dituzu. Bueno. Horrek bada zerbaiten adierazle, baina honi helduta, gu letrari begira eta ere hili gara. Sara, zuk zuen lehen da biziko bota jozu, gero ni botako joan nirea. Ze, bakoitza gainera, konturatu gara elkarrekin hitz egitean gero, puntu desberdinei begiratu diagula. Egia da. Kazetari aipatu duzu, gu kazetaria gara, baina agian zuri jarriko zaitugu segidan kazetari lanetan. Larun bata kazetari nola kontatu ez dakienari, horixe dio, abestiaren lehen zatiak. Ni hor geratu naiz, aizterrazu naiz da, larun batetan igandetan da. Orduan, Josunearek izan zerrari da kontatzen eben, larun bata kazetari? Gisa esan da historia oso bat, anekdota baten laburpen bat esango nuke abestia bera. Larun bata kazetari da, larun batean pasazetzaitelako anekdota hori, eta kazetari abesti honetan nahi ditelako kontatu jendeari, anekdota hori. Oso kamuflatuta dago, eta behar du esplikazio bat, porque jendea pentsako, hau ja, zora binda. Servieta laukara pio, benetan, zer da hori. Irutzen zitzaiten baita eksotikoa pixkat, benetan, emango izula pentsatzea, zesan nahiko tedu edo bilatzea pixkat horren atzean zer da hon. Literal,
bildurra matezean, jendeak ze ulertuko du, ontaz, eta gero pentsatzen nuen. Behitu, ez bada ulertzen, nik aukera emango dut, nik esplikatuko dut zein dan historioa. Jendeak bilatu nahi badu, bilatuko du. Mago dizut elkarrizketak eta esplikatuko dut alde guztietan. Ez badu nahi bilatu, ez zailolak hainbeste importa. Orduan, pues, bialdetara ondo. Bai, gauza desberdina daude, hor, bueno, ez... lehendabiziko zati horretan gauza bat kontatzen dela dirudi, gero enborretan dago bizitza, ezkorak bezain zorroz gabiltza, nik uste dut hor ja beste gauza bat, ari zarela aldarrikatzen, eta gero ja serrileta laukoro piloz detin ezpitirik itxaldu triki gainean, hor ja gizonkeriaren ikuspegi bat nik bintzat hortik harrapatu dut, normalean serrileta buruan jartzen duena, eta zigarroa trekitixean izgaltzen duen kaikua, gizonezko izan delako, edo behintzat nik aristerrazu munduan eta trekitilariak inguruan izan ditu den sagardotegi, berdin dit, trekitia fari, olako giroetan ikusi duguna normalen hori gizonkeria izan da. Ez dakit hortik doan kontua. Bai, hori nahi nun islau, pasa zaiten anekdota real batetatik. Eta izan zen, larun batez, aizkolari txapelketa baten jonuan, pare bat abesti jonitun, eta soinu proban egon gonean, ni nire soinekoakin, belarretakoak, makilladísima, elegante, eta soinu proban nengonean etorri zitzaiten bertan enborrak txukuntzen ari zan gizon bat. Gizon horrek serbileta bat buruan laukorafiak. Ez dugu esango zen, baina nire badaki pentsatzen dut zein den ere. Bai. Detaile hori oso garrantzitsua da, pentsatzeko zein den. Bai. Etorri zitzaiten bera, eta nire soinu proba, atzean Rikikin diakin, eta esan zian, zuzea trekitilaia, eta ni, bai, trekitila jatzen da, karo, berantzat, Claro. Eta ni bai ni naiz, eta esatzean, ez hautzen un, bakizu zein zan elgeta, trekitilaia, eta ni bai, baki zein zan da. Elgetak bere garaian, errezte zituen puruak eta trikitixa gainean itxaltze zituen. Eta gara nintzako, momentua, eta bitunen nire burua eta esan, baina, ke cojones? Nondik egin du konparaketa? Zenbat aldatu dian gauzak, elgeta batetik erretze zituela puruak, itxaltze zituela puruak zea gainean, eta nik ez dakitela erretzen, nik ez dakit erretzen zigarro bat, borroto dut erretzea, eta nago jantzita hola, zenbat aldatu dan hain urte gutxitan trikitixa mundua, ni hemen egoteko hola, nago bezala, ez? Eta pixkat horren kritika ez, da, kontakizun bat. Bai, evoluzio bat. Hori da, hori pasazitzaitela, eta bai, eta pixkat horri helduta bada tradizioi buelta bat emateko, aizterrazukin hori nahi izan dut islau, tradizioi buelta bat eman bai, baino baita ere nahi una aizterrazu horra gertza aitortza bat iteko aizterrazui trikitixantzat izan dan etxe bezala, gero agertzen dian emakumeak aizterrazun dantzan ibiltzen dian emakumeak dira. Baten bat identifikatu dugu, bai. Eta bai, pixkat, emakume horiei ere aitortza egitea trikitixa mantendu dutenak, eta bueno, giro hori hain importantea dana, trikitixa elektronikoa eta ni orain egiten nahi zen oso garrantzitsua da, baina baita ere hori eta beraiek mantendu dutena, eta trikitixako lako etxe bat ukitzea aizterrazun eta horrei aitortza bat ere bada. Bai, aizterrazuk badirudi egin batean oso tradizionala den gune bat dela, baina era berean gauza berriak onartu dituen plaza bat izan da. Esan nahi dut, erritmo kaxak lehenengo beltziko aldiz ziurrenek askok bertan ezagutuko zituzten, gerora zer esanik ez trikitia gisa, jazpanak eta horlako kontuak ere bertan ezagutu ziren, eta esango dut, aizterrazun ez bertan, baina aldamenean, festetan, elektronikak sekulako tokia izan du urtero, abiba bezalako disko festak, bertan iritsi direlako eta bertan sekulako tokia izan dutelako, hau da publiko bera izan du, elektronikak eta trikitixak plaza berean. Hortaz, azkenean zurea denaren uztarketa bat da. Bai. Eta gero baita ere esaten nun, Josune, izan reala baita, ni nator Lasturtik, Lasturko baserri batetikan,
Lasturko eta Itziarko festa guztitan trikitilariak edo romeriak edo egunero egon izan diala, eta natorri oso inguru tradizionaletik, baina ahaztu gabe, txitxarro egondala Itziarren eta Itziarko gaztiok eta Itziarko zentroan nik 15 urte nitunetikan gaueko, egun osoan egondala teknoa jarrita, eta orduan, klaro, bai gustatzen zait, eta bai izan naiz beti trikitixa trikitilaria, baina beste alde hori ere badakat, eta hori nahi izan dut. Eta herrian ere hori badago. Hori da, eske herrian, hori da. Herri txiki hauetan askotan gertatu dira bi mundu hain urrunak batzearen. Bai. Bitxia dirudien arren, eta loturak egitea batzuta zaila den arren. Zuk zure herrian ere, zu berastegin ez dakit gehi, berastegin ere. Horrelako kontuak izango ziren, ziur. Seguro, bai. Diskotekak ez daude hain urruti. Egia da, gure txokoa. Claro, horregatik dio, diskotekak hain urruti ez dauden herri txikietan horrelako gauzak gertatu dira, ez? Eta hori kontatzen dute. Ez dakit zuri iritsi zaizkizu horrelako istorioak helduagoengatik, hau da, txitxarro dantzaleku bezala ezagutu zuten. Bai, pila bat, eta inbidi bat, karo, nik ez dut ezagutu txitxarro irekita, akordatzen naiz gurasuekin igandetan juten ginean, Zumaira buelta bat emata txitxarro aurretikan pasatzen ginela, eta zeudela gau pasero guztiak karretera eskina, baina zan pasada bat, karretera eskinean inguruko baserritako entradetan, zan desfaz bat, eta esaten nun. Karo, nire 10 urteko buruak zuan hori dana prozesatzen. Eta gero kontatuta historiak eta joe. Gainera txitxarro eta jazberri, bi pasatzen zen ditu Zumaira, bi pasatzen zen. Eta Venezia ere ez dakara jorruti. Venezia horrendik ere zabaltzen dela. Kontuz. Esaterako, baina, zuk orain egia da beste erabateko aretoak izango dira Euskal Herrian. Piskat pena ere emango du ez, orain elektronika sortzen ari den honetan, eta zu bezalako artistak egon da, horrelako espazioak desagertu izanak piskat pena ere emango du. Bai, kriston pena. Eta txitxarrarena izan diotein bideoklipan metxeroa, txitxarroko metxero bat, puro hori txitxarroko metxero batekin pizten. Badala toke polit bat, esateko joe, elektronika, trikitixa izterrazen gaude, baina txitxarroko metxero batekin piztuko dugu puro hori, emakume horrek erreko duen puroa. Estetikoki, bideoklip oso potentea da. Oso politia da. Estetika oso zaindua. Zenbat erropa aldaketa daude? Bost edo, lau edo, olako zerbait, bai. Asko daude. Asko. Jantzitegia aukeratzerakoan norri izan duzu ondoan? Miriam Lizarralde eukidet, Tolosako neska bat, eta egia esan, hasiera-hasieratik beak proposatu zizkiala hauek, eta eske perfektuak iruditu zitzaizkiten arbola gainean hauan batxaketa beltz hori, ez? Ze politia. Gaina esatetenean soineko beltz batekin egon gizon horrek esan zidanean soineko beltz batekin egon naiz arbola gainean lasturren, eta gerola nahi nun pixkate untzatik atera, ez? Pixkate banandu, ez, estetikoki baita ere, musikalki... Esan daiteke ausartagoa dela oraingo, begira eguntzaren ausarta zela egin zerutenean, eta, kirola raparen estetika hori, eta gero, beste hainbat, ez, transparentziak, azkenako biran ikusi zaituztegu, ez, hainbat erropa klase ezberdinekin, ausartak baina oraingoa, ez dakit, modaren munduari ertxiagoa, edo, diseinatzaileen ikuspegitik, ez? Haien ausardia hori baliatzen ari zarela, edo hori ikusi doa nabintza bideoklipean ikonak. Ez nire me encanta egisa esan, reopak eta latzia eta manaierrak esateik dute, josune, komo eres? Pues gustatzen zaiten, diseinadore desberdinen erropak, iruditzen zait arte bat dala hori baita, eta, baloratzen, ikusten dut lana eta ikusten dut artistikotasun hori erropetan baita, orduan, polita irutu zitzaiten hori ekartza baitaren ere musikara. Hor daukazu top bat, badirudiela dela enborraren azala. Bai, horrekin problemak aukin ditu.
Bai, hori Mirianek berak egin zuen, eskuz egin zuen, bai, hori grabatzen ari ginean eta apurtu ziteiten eta geratu nintzen titibistan literal, 10 pertsona aurrean, eta argazkia eta argazkilariak harrapatu zidan, en plan, jo horrela, eusten, eta bideoklipetak anek dut, bai, oso polita. Bai, eta bat da hori, eske gauza desberdin asko, ez? Gero, bueno, ja zuzenekoak eta buruan asko zen, pentsatzen dut, ja buruan izango dituzu, Lautrikitisa eta zera olako kutsa erraldoi bat erropez bet eta eraman beharko duzu, edo nola daukazu pentsatu, eta ze... Isa zare ez dakit. Behin hori martxan jarrita, errota hori martxan jarrita, diseinatzaileak ere desiatzen izango dira, Josunerekin lan egiteko. Bai, ez dakit, egia esan, porque, claro, komoda izan behar da. Ze trikitisaki aldatu berda eta bestia. Egia da. Oso hain arte gona, bizikletako kulot eta maiotatekin emate kontzertak kriston komoda, eta baina ezin dut ere ez da pasa. Claro. Ez dakit, no? Asik ez dakit. Akaso, asmatu beharko duzu, gitarrarentzako egoten dira balako soporte batzuk. Bai, hori da. Bereina trikitisa jarri eta ez dakit zerbait asmatu beharko duzu. Baldin eta ez, esan dugu moduan hori guztia baldin badago. Emakumeak, agertzen direnak, ingurukoak ere sartu dituzu, ezta? Bai. Nainen, polita egite zitzaiten baitaren, lehenengo bideoklipa izan da nire ingurukoakin egitea bideoklip hori. Agertzen da usuen, niretzat oso garrantzitsua esan horbaitare parte hartzia berak, ez? Genean, badalako, nire etapa berri hontan hasieran bere babes hori eukitzea, eta bueno, bideoklipean bai parte hartzea, lehen egon izan dela ordu erdi berkino gara eta bai, oso polita gero kuadriako batzu badaude, gero baitare badago Julene Otegi, pandero jolia, berekin, nahi nun, eta gero nahi era Mantzisidorre herrikoa, trikitilaria, polita irutu zitzaiten, Julenekin hasi nintzania izterra zura juten, txapelketetan hasi nintzanean nire garaian 15 urtekin, bera mungian bizizan, eta hartzen zian itziarren eta bilo batean juten ginean izterra zura. Eze polita. Eta, bai, eta oain azken urte hauetan egisa gutxio gehala, azkenean, bizitzak aldatzen dira, eta gutxio koinzidetut erekin, baina, esan nion, nahiko nuke, zurekin indete, zurekin hasi nahi zonera etortzen, eta gustauko zitzaiten, aizterrazun bideoklipuntan parte hartzea. Eta nahi ara, trekitilari emakumezkoa, fiskatu indar hori, bai, jendeak, ikusteko, beramen dago. Bueno, etapa unzaren eitxita, orain erabat ontara, nola ditere orain zuretzako bada arnaz berritze bat, esan nahi dut, ja, itxi dut etapa bat, eta orain banoa zentratzera ona, bada olako zirrara berezi bat? Bai, zirrara, bertigoa, goguak, nekea, danetik pixkat, baino, gustatzen zaiten, beti esan izan dut, eta ilusionatutan hauan zerbaitei ekitia, ez? Eta momentu honetan, ilusionatzen zean, abesti berriak buruan dakana hortik atera, iruditzen zaiten, ja ikustetenean sorkuntzako prozesu politenetako bat niretzat deintzat, ja buruan dakatena ikusten hasten izenean ja estudioan realizatzen. Eta horrek ikusten ilusio egiten, eta zerbait berria, ez? Egia da, azkenengo untzan amaiera, eta badala urte asko egon gera, hasierek ilusio berri hori emate diate. Amairek pena matuten bezala. Noski, barra izan, negarra egin duten. Jo, engenera. Eta ez gutxi gaina. Negarra egin arazi. Bi gauzak lortu zen dituzten hartan. Bueno, esan duzu, kantu berriak badituzula, pentsatzen dut laster edo iragarriko duzula dataren bat, edo urte bukatzerako espero dugu? Disko... Bai, hortxelak. Urte amaierarako izango dugu disko berri bat. Eta zuzenekoak? Udara hontan batzuk, ukiko ditut solte batzuk izango ditut. HZ-etan egon naiz, iragarrita dagoela jada. Berezia baitan, inoiz ez genulako
untzakin, Ez zinen iritsi, begira. iritsi, Pena hori izango pena hori zenuten. nun, eta esan nun behitu, basunen lehengoa, iparraldean izango da, EHZ batek, festivalian, da ilusia egiteite gisa esan, beha izatea, Claro. festival hori izatea lehengoa. Eta gero beste solte batzuk ere izango ditute, baina gutxi, bost bat edo, pixkat baita ere, toma de kontakto, ikusteko. Aurreratu daiteke edo, ez, hau nik botako ez. Bakarrik izango zara? Estanatoki gainean? Bai. Klaro ez, ez. Bakarrik estanatoki gainean ez da, ez. Bueno, bate daki, zu, aizkorako hartan, bueno, horrik iatzen Bai. zen, baina zu zinena, protagonista, ez? Ja, ez, kontzertutan ez bakarrik izango, babesa behar detelako. Hasi, hortikan, estenatokiako handiak dira, nik bakarrik betetzeko. Bueno, betetzeko gai bazara. Hori da. Baina, bueno, Bai. lagunekin beti hobeto. Bai, hori da. Lagunekin beti beto zalantzari gabe. Ez dakit dana da, ea zuek jarriko dituzuen laukorapilo duen serriletak buru gainean. Ez dakit. Ni bideoklipean horren egon zalantzan jarriko ditut, ez dut jarriko, eta Josune memiak atako ezkizue. Eta gero Instagrama egon nula, argazki bat laukorapioki, jendea gauko zela, hau, eta soziedade batetik anoentxe, tal cual. Baina, bueno. Jolas hor dago. Bai, hor dago. Bueno, udaran hortaz, esan duzu, ez, EHZ-etan hasi eta, bueno, adi, segi beharko dugu. Ze, hor ja laginak gehiago ikusten hasiko garela suposatzen da. Bai, oida. Kantoren bat edo beste ezagutzen joango Bai, suposatzen da, ze bestela Auskalo zer egingo duzu? Bai, kantu batzuk hor joko ditut, disko atera aurretik, pixkat berezia da hori, bai, ez, joko ditutela kantuak, disko atera aurretik. Baina polita iretzen zait, da horrekoan egon nintzen pentsatzen, zenbat aldiz entzun izan dugun guk irratian abesti bat edo kontzertutan abesti bat, eta gero jun bilatzea eta beti xazam, ez da egongo hori oainik, eta gogo hori sortuko dut, espero dut, bintzat. Bide batez, garai batean horrela izaten zela. Claro, hori ere aztu egiten da. Garai batean horrela izaten zela, lehendabizi kontzertu batzuk ematen zira, eta gero, tortza zen... Horrela zinean untzakin. Hori da. Untzakin jo genitun lehengo diskoan aterazian abesti gehienak, udara hortan egon ginen jotzen, erromeritan, esate genuen, interkalatu ingo dituguen, gura bestera aspertuko dira, arratsalde honetan, eta aldapango. Eta ez da gizien. Bueno, ez du, hasiera berri bat horixe da duzuna, laukorapilorekin, guk eskerrak emate baino, ez? Ze guretzako plazera. Zuei. Eskerrik asko, eta entzulak gozatu, laukorapilo kantuaz. Larun batak kazetari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Enborretan dago, bizitza, aizkorak ezain zorroz, gabiltza. Enborretan dago, bizitza. Servieta bat, laukorapilo. Servieta bat, laukorapilo. Servieta bat, laukorapilo. Ez dut inoiz pitirik itxalutrik gainean.